Hondarribiko Zaintzingarrenea baserriak bere jabeen kontra borrokatu beharko du Sasiaren, Asunen eta Goroldioaren kontrako dema etxean bukatu nahi ezpadu. Etxearen jabeek maizterrak bota nahi dituzte eta utxik hiltzen utzi. Mari Carmen Gurutxete baserriaren maizterrak azaldu digu bizi duten egoera. Bueno, guk ez gunun inoiz izan ezer arazorik gure nagusiaken, eh? Bera zuen denda bat eta jaisten naiz hilabetero denda da renta pagatzea, pagatzen nion, eta erizten da momento bat, eta berak esaten hau, ja gehiago ez du lako gatu behar rentarik, eta nik esaten nio renta pagatu behar direla. Berak esaten du lasai egotekoz, eta renta ez direla pagatu behar, eta nik lasai egotekoz. Bueno, ni renta guztiak azten nahi sartzen juzgadoan. Eta handikan atera nuen dena, eta sartu nuen kartilla batean, jarri nuen baserriren izenean, eta sartu nuen renta guztiak kartilla hortan. Eta orain dela hiru urte, azaldu ziren, pues, seme alabak. Eta hori ziren, eta zantzuten, pues, ni adin zela okupando su propiedad, nik esan nionen, nola deus okupatzen. Nire ama jaiua zela hemen, ni jaiua nitzela hemen, renta guztia pagatzen nuela, erakutsi nion kartilla, eta iristen da demanda. Eta demanda hortan esaten diate, egin dutela txale bat, piztinakin eta bizimitzela gratis. Magistratak esaten du atzetikan, ez nahizela arrendataria, baina renta guztiak ematen diezketela beudekeri en efecto de daños y perjuicios al caserío. Tokate los pies. Eta berak esan zuen, que baserri hau maiz esan diate erosteko, eta nik nola ez dutela erosi nahi, pues, eta ez dutela renta gehiago pagatu nahi, eta ez dutela ez dakizat, eta bakizat, eta horregatean zartu dutela demandari. Eta gero, ni nire bizi guztian ikusi dut aldiz bat, eta semia aldiz bat, eta beste alabaz dut ezagutzen orain ikan. Ez dut ikusi. Oda, nola posu dute, ketorri direla maiz esateak baserria nahi dutela saldu, o nahi dutela dugu genta, berde da gezuga, osea, inoiz. Gu nahi dugu beti erostia baserria, beti, ni zer bat ikan gastatu nahi zuen beste dirua. Claro, beudek esaten zuten gauz bat, eta gero atzatik ikan bestea. Iristen da e-mail bat, galdu dugula juizioa, eta galdu dugula, eta pagatu bat dugula 9.000 euro kostak, eta atea bar gerela lehen bai lehen hemen dikan. Joaten gera bere abogadona, eta esaten dugu gara zer gertatu den. Haizu, horren ondo prestatu bat dugu dena, eta horren erraz egon dena, eta horren... Eta bera esaten dugu, posunak beste zegan nahi, eta beste zepiegi. Baina ezke, gainera esan dugu, lau propiedadiak, lau baserri, ederrak, jendeak inbaguan, posu badak zu baguan baldin maga jendeak, pagatzen zu renta bat, eta duzu dena mantendua. Bueno, pues beude, bialo ditu jendea, eta daude propiedade guztiak abandonatuak, daude belarraz beteta dena, etxuna penak.